Orain, geure mankizun honi akabera eman behar diogu, eta antolatzaileek esan digutenez, oso modu berezian egingo diote akabera aurtengo 40. nazioarteko folklore jaialdi honi, nola eta hemen gaur izan ditugun 6 herrialdetako ordezkari guztiak bildu, hain zuzen ere Ipar Osetia Alaniakoak, Aragoikoak, Hego Afrikakoak, Kostarrikakoak, Poloniakoak eta nola ez Euskal Herrikoak, eta guztiek bat eginik, bi euskal artista haundik konposaturiko doinua abestuko digute, ez dakit, dantzatuko ote diguten, baina abestu behintzat bai. Josean Hartzek letra jarri eta Mikel Laboazenak musikatutako Txoria Txori eskainiko digute, hori esan bezalaxe, guztiek bat eginik, ikusmin izugarria dago hemen, jendartean bildutakoen inguruan. Euskal Herrian euskaldunok hain baitea dugun Txoria Txori doinua une batetik bestera entzungo dugu, eta geuk ere irudiokin, oraintxe entzuten ari garen doinuarekin batera, agurra luzatu behar dizuegu. Jaun Andreok guztioi eskerrik asko eskaini diguzuen arretagatik, eta urren arte mendik Portugaletetik nazioarteko folklore jaialdiaren 40. edizionen amaierako uneotatik.